Alde Zaharreko jaiak aurrera jarraitzen dute, gaur amaituko badira ere, oraindik ordu ugari daude, giro onaz gozatu ahal izateko. Atzo eguardian jasotako irudi hauek garbi erakusten digute, kale nagusian giro ederra zegoela. Atzokoan Arkumea, Burruntzian errezuen Oskar Donostiarrak eta eguardi partean bertaratutakoak Arkume hori daztatzeko aukera izan zuten. Maialen Maitea, Donostiar jatetxeko Oskar izan zen beraz atzokoan protagonista eta bertaratutakoak ederki jana ahal izan zuten berak prestatutako Arkume goxoa. Arratzaldean bestelako girorik ere izan genuen aur jolasak, sokatira eta gauean alboka taldearekin musika emanaldia. Gaur, oraindik baditugu hainbat kontu, tortilla patata besteak beste eguardian eta arratzaldean txistulari eta buruhandiak izango ditugu seiretan, ondoren aur jolasak eta gauean amaiera emateko aurtengo Alde Zaharreko festei, berbena izango da 5 lautet taldearen eskutik. Beraz, oraindik badira ordu batzuk festaz gozatzeko eta gaueko 12etan patata dantza txapelketa ere antolatu dute urtero bezalaxe.